Kaixo lagunak eta ongi etorriak Hamaika telebistako kultur zulora. Hemen gaude beste aste batez eta oraingoan ere liburutxo bat eta diska bat ekarri dizuegu, zuek gero aukeratuko duzuea, gustoko duzuen ala ez, baina behintzat hori da Santi gaur ekarri diguna, ona zuei erakusteko eta zuen eskutan usteko. Eta gaur hasteko liburu bat daukazu esku artean. Bai, Pamela argitaratzeko autokarabana da. Fermin Etxegoienen liburu bat da, berez Fermin Etxegoienek badauka beste liburu bat, baina saiakera bat. Eta hau bada bere lehenengo eleberria. Bai, berez Fermin Etxegoien izen ezaguna da Euskal Herrian. Bai, Euskal Herrian da gaina, Euskal ibili da berrian idazle bezala, orain egiazen badabile kalakan gidoilari bezala, eta ibili da hor. Euskalgintzan, kulturgintzan, ez da? Orain gontan, eleberri batekin etorri zaigu, gitxu gora bera iraian aurkeztutako liburu bat da, eta eleberrian aurkezten digu 40 urte inguruko pertsona baten krisia. Berez titulua autokarabana da, baina metafora antzeko bat egiten du tituluarekin. Demagun antieroi bat antzeko bat aurkezten digula liburuan, nola daukan adinaren krisia pasata da igusita familia desorekatuta batetik datorrela, non banandu egin dela bere bikoteaz, alaba bat duela, alabarekin tokatzen zaion denbora hori ez daki nola bete da zelan, eta aurkezten digu edozein pertsonak dituen arazo konkretu batzuk, ez? Kooperatiba batetan lan egiten du, bera, esango genuke, herri txiki batetik hirira joandako pertsona baten dikotomia hori azaltzen duela, eta egia esan nahiko erraz irakurtzeko liburu bat da. Erraz, ez da sartu euskal aldetik gauza zailik azaltzen, o parrafo luzeak oso zehatz eta oso konkretu idazten du, oso erraz irakurtzen da liburu bat, eta, gitxi gora bera... Eta esan duzunagatik asko gainera bere burua aurkituko dute liburuan, ez? 40 urteko krisia, ezegonkortasuna. Irakurrita, nik uste hori da, edonor identifikatzen da honelako pertsonai batekin, ez? Azkenean, edozein pertsona dituen arazoak azaltzen ditu. Bai familian agertzen diren arazoak, bai bere euskal militantzia edo euskaltasun hortan dauden kontrairitziak, bai gizartean ditugun arazoak, da pertsonalki be bai, zenolako jendea artean inguratuta, zenolako bakardadean bizi garen be bai, ez? Bai, gaur eguneko gaia da, gainera, ezegonkortasunarena, ez ditugu zehaztutako moral zehatz bat, ez daukagu eskema bat, baina aurrera egin behar dugu. Hori da, gehien bat, hemen portadan adibidez, argi ikusten da zenolako metafora egin nahi duen egileak, ez? Autokarabana bat parkin batetan, argi bakar batekin, eta azkenean ikuste azalarezi nahi duela bizi dugun bakardade hori, ez? Azkenean gure penuria eta gure akats guztiekin zenolako bizitza egin behar dugun, eta aurrera jarraitu behar dugula, ez dagoelako besterik itxu gara bera. Orduan, lehenengo honetan, jende zinguratuta dagoen, baina bakarrik sentitzen den pertsona baten historiaz, alaba badauka, baina bakarrik sentitzen dena. Hori gaur literaturari dagokien ekarri diguzuna, eta bestalde badaukagu hemen Audienzen diska hurbilekoa ere. Bai, talde gernikarra da, bosteko bat da, gernikarrak eurek, nahiko, lehenengo diska orain laugarren lana da, eta lehenengo diska orain dela 10 urtekoa da. Lan honetan, hildo berdinetik doaz, oso estilo berezia daukate, berekoia, influentzia amerikarrak, bai folk aldetik, blues aldetik, eta oso estilo berezi, oso berezitsua daukie eurek. Gainera, esan duzu 10 urte daramatela, eta azken urtetan
entzundan eta hemen, ikusi izan dugu komunikabideetan ere. Bai, nik uste aurreko lanarekin, Noise Pop argitaletxarekin argitaratutakoa, hor izan zen euren aldizkarietan, da kritika nahiko zabalak eta nahiko onak argitaratu ziren euren lanaren inguruan, eta ja honekin estilo beretik doan diskoa, baina beste ate batzuk zabaldu dituztela, tendentzia ezberdin batzuen bila, o basaltza, o latin soinu ezberdinekin, hor badago. Ze publikoari bideratuta dagoela esango zenuke? Nik uste, 60. hamarkadako musika hori gustatzen jakon jendeari asko gustatuko zaio, azken finean, bai Bob Dylanen influentzia dauka, bai Neil Youngenak, bai post-rockeko taldeenak, azkenean, abanik handia, estiloetan abanik handia da hartzen dituzte. Eta anitza, gehien bat, musikaren hildo ezberdinak gustatzen zaion jendeari gustatuko zaio, nik uste. Eta igual lehen gertatzen ezen gauza bat, baina azkenengo urteetan geroz eta gehiago ikusi duguna, Euskal Herriko talde bat, baina ingelesez abesten duena. Ikusita be bai gero era globalean bizi garela eta ingelesa bihurtu dela lan hizkuntz globala, nik ez dakit musikaldetik be bai ez dakit garrantza handiago ematen zaion hizkuntzari, ingelesari beste hizkuntzei baino. Adibidez diska honetan euskarazko kanta bat sartu dute be bai, nahiko kanta ona, polita, baina gehiena ingeleraz. Gehien bat zenolako musika estiloa egite duten ikusita, igual izango da be bai eurek daukien influentzia horien eragin bat. Eta gian hori islatzeko ere, ez? Nondik jo nahi duten, nondik datozen eta nondik... Azkenean daukien influentzia oso konkretuak dira, ez? Folk amerikarra asko igertzen da badagoela. Ni adibidez entzun lehenengo kanta talde honena izan zen aurreko diskoarekin, eta egia esan ez dut ematen hemengo talde bat. Ematen dute Estatu Batuetar talde bat, ni esango nuke bai Seattleko talde bat, Orduan ez gara kanpora joan behar, kanpoko musika entzuteko, hemen ere jakin bat dugu badaukagula. Hori da, gehien bat, egia da orain euskal musika be bai, pixka bat begiak zabaldu ditu dela mundura, ez? Azkenean, lehen esan dudan bezala, era globalean be bai, azkenean argi dago, begiratu behar dugula lokaletik globalera eta globaltasun hortatik azkenean jaso izan ditugun, gure belaunaldia jaso izan dituen referentziak eta gure kulturan ere ageri edo dena dalakoa. Orduan gaurko musika gomendioa mundura zabalduna izan den Euskal Herriko talde batena, Audience, bere azken diskarekin, eta literaturari dagokionez, Fermin Etxegoienen Autokarabana, 40 urteko krisi horren inguruan hausnarketa egiten duen eleberria. Hau izan da gaurkoz guztia, eta datorren astean hemen egongo gara berriro ere Santirekin, Ibanekin edo beste lagunen batekin, zuei literatura eta musika gomendioak ekartzeko. Agur!